Hau zer dia, hemen, nekane? Bai, pues, taroteko kartak. Tarota botatzen dakizu? Dakit eta ikastarok ere batek jot. Nekane, jakin nahi den ni pixkat. Aber ze pasako zaiten, oze nola nahon. Bueno, Bai? zerbait hain dezakeu. Venga, Ongi. vale. A ber, tarotek ditu 78 arkanoak. Pelikulatan eta azaltzen direna beti arkano nagusiak azaltzen dira. Batzutan azaltzena da la muerte. Bai, bueno, pues, hemen adibidez, hau da, la muerte, esaten dezuena. La muerte da mundu batetik bestea jutea, transformazio bat. Vale, osa ona izan laike? Noski, askotan. Vale. Jakin nahi, gaur eguna ondo jongo altzaiten. Ezkerreko eskukin moztu. Nahi desuna. Bueno, orduan, ni jartzen ditut horrela, eta hori hasiko naiz boltatzen. Ui. Bueno, la muerte estatea. Zuri galdetuko nizuke, zer esate izun adibidez, hau ikustea. Dirua gastaukoetela. Alderantziz da, que quiero mantenerme con lo que tengo. Ah, bueno, orduan Ez gastatuko dela, baizik ere, Bueno. helduko deala. Bueno. Hau, ermitainoa, hau bai dela arkano handikoa, nagusiena. Hau da, pues bueno, ni sartzen naiz nire ermitan, ni nahi dut ni bakarrik egon, eta ni jarraitu ezagutzen nire barneak. Vale, etzuaz gaizki. Hau da, espatako laua. Zuri ze esate izu horrelako pertsonaia. Baina hola etzan da, asko pentsatzen. Meditatzen. Lasaitzen. Vale. Etzuaz gaizki, nekane, etzuaz bat gaizki. Vale. Hau da, lasota ebastos. Albiste honak zure proiektutan. Vale, proiektutan. Eta gero, beste hau... Hori etzai gustatzen. Hau da, espatako amarra. Lur jota dau. Bai, eta apuñalada dazka, bizkarrian, osata, atzetik norbaitek, txa. Ez. Ez? Hau ez. Bueno, vale. Hau ez da. Eta zer da? Hau da, ja, zaudela como etokau fondo, baina zu pentsa aidala begiratzen ezkerraldea, ez? Bai. Dago argia. Beltza da, jodera, marrespata bere gainen daudela. Baina aida argi pixkat ikusten. Vale. Naiz eta sentitu zaudela, joder, etokau fondo, berago ezin dezugu jun. Orduan, bakarri goraka jun behar dezu. Vale. Eta hemen argia da. Bai. Hasieran pixkat beltzagoa ikusi dut, baina gero bukaeran argitasuna ikusi dut.